Ba bai, azkenean, bueno, 15 urteko lan handi bat dago atzean eta zehazki aste nagusionetara begira, ba hilabete askotako lana, kofradien aldetik, lantaldeen aldetik, antolakuntza eta bolondresena. 100 pertsona. Abordatzaren egunak ja 300-400 bolondresetik gora eskatzen ditu, imaginatu aste oso batek. Hori da, ba, bueno, urtero bezala, ba, negoziaketak eta hitz egiteko uneak iritsi dira Eusko Jaurlaritzarekin, eta aurten ikusi deguna da bereziki haiek hitz egiteko borondaterik ez dutela azaldu. Eta hori bak ezkagarria da, azkenan guk irtenbidea topatu nahi dugulako, hitz egiteko gogoa dugu, gauzak negoziatu eta adosteko, eta bereiek ez dute ezertarako borondaterik azaldu. Ba, batetik hitz egiteko borondatea azaldu dezala. Herritik eta herriarentzat antolatzen den festa bat da aste nagusi pirata. Uste dugu horregatik erreztasunak eduki beharko genituzkela aurrera eramateko aste osoko egitaragua. Bestetik malgutasuna tasak tasei dagokionez, ba aipatu dan bezala, salerosketarik ematen ez den leku eta momentuetan salerosketa edo tasa komertzialik ez kobratzea eta gune fisikorik okupatzen ez duten guneetan tasarik ez aplikatzea. Lotxak astuta dantzara.